Gaurko estena oso garrantzitsua da. Ondo prestatu. Bai. Gero arte. Ez zatoztela diskoteka batera. Seriotasun pizka bat. Ez Gorka mesedez testua ikasten ari. Ei. Jolasa jolas ordurako, bale? Gorka buruti jota dago. Bai, tia, totala da, beti txantxetan. Bai, espeziala ongi pasatzeko. Zertan ari zara? Gaurko entxeguan nire senarrarekin, Gorkarekin adiskidetzen naiz eta berak, badakizue. Ez dakizue zertaz ari naizen? Esenan Gorkak eta nik, elkarri... Gotzone guapa, esan behingoz. Ja, elkarren muxu ematen diozue. Colin, hori zen misteri guztia? Niri etzait inporta. Antzerkia da. Ez da hori bakarrik. Niri ez didate inoiz musurik eman. Eta beldur naiz, agian gaizki egingo dut. Zu lasai, Gorkak lagunduko dizu. Oso mutil ulerkorra da. Zertan ari zara, kaikualakoa? Espadak kizu jolasten pikutara. Bueno, bai, badakit kanpotik zer dirudien, baina nik ezagutzen dut eta oso mutil jatorra eta ulerkorra da. Benetan, lasai, gotzo. Pelikuletako musu bat bezalakoa izango da. Egunon, entzun ongi, bilera du Serafinekin eta beste udalekoetako zuzendariekin. Egun osoa kanpoan emango dut, beraz, zuen kontu, basakabi. Zu lasai zuzendari jauna. Zuekin ezin lasai egon sekula, baina, tira, zer remedio. Osaba. Aitor, enuen, zu agurtu gabe joateko asmorik? Ez hori. Serafinek deitu du. Bilera egiteko hartuta zuten tokiarekin arazo bat izan du eta hemen egingo da bilera. Hemen? Bai, hau omen da gertuen dagoen udalekoa. Aitaren eta semearen. Gaur Gorkaren eta Gotzoneren arteko zena bat prestatuko dugu. Bale? Ekaitzoten erdian daude, itsasontzia ondoratzear, eta hiltzera kondenatuta daudela dirudi. Ondo? Istriborrera azkar! Arroken kontra goaz zuzenean! Hau gure amaiera da lastana. Emaidazu azken musu bat. Zertara etorri da lelokeria hori? Nuen esena ongi gogoratzen besterik ez. Horrek ez du bat ere graziarik. Ondo zaude, Gotzone? Jende aurrean dagoenean aldatu egiten da. Ez dut ulertzen. Bere bilanoa. Lasai irati, ez duzu zertan egin. Guk baldar aukeratzen dugu. Guk nor aukeratuko dugu, Landa? Landa, nor aukeratuko dugu? Gotzone. Gotzone? Jolastu nahi? Nik ez dakit futbolean jokatzen. Bado ikasteko garaia. Gusturaz bazaude utxitak itxo. Beinata dos dago. Gotzone, orduan? Konforme. Azkenean. Zer egiten duzu hor geldi, txori malo bat bezala? Mila esker Gorka, testo ikasten laguntzagatik. Gero arte bikote. Agur. Zer esan behar zenidan? Zer egiten zenuten hemen, biok bakarrik? Irati favorez. Ez duzu pentsatuko beratanik. Egia zan ez dakize pentsatu. Baina zergatik? Badakizu nigan konfidatza izan dezakezula. Bai noski. Normala iruditzen zaizu Gotzoneri egin diozuna? Gotzoneri? Zer egin denik ba? Lotxagarri utzi duzu. Umiazio galanta izan da klase guztia barrez ikustea. Ez da inbesterako izan. Behar den momentuan musu emango diot. Baina gaurko antzegu batzen besterik ez? Ez esan txorakeriarik. Ondo dakizu zer egin duzun. Ni hemen geratuko naiz gutune irakurtzen dutela ziurtatzeko. Zuzoaz basakabideaena prestatzera, okei? Okei.
bere betiko bakea eta antolamendua mantentzen du. Ikusten dut, bai. Ze moduz jonda, txangoa? Oso ondo. Tira, orain zoaz, jolasera lagunekin, mutilen txanda da. Jolas ordua bi txandatan egiten baitu, bat mutilentzat eta bestea neskentzat. Adin txarrean daude eta bakizun zesan nahi dudan. Elizako berrikuntzak ikusi nahi? Bai, noski. Ozen. Baldar, gozonek itordua onartu du. Nesken komunean. YouTubeko izarrak bihurtuko gara honekin. Guai! Ordua da, eskuta gaitezen. Bitxerri hauek ni grabatzen ari dira! Kristona izan da, primeran pasatu dut. Ze aurpegi jarri dute. Bixigo aurpegi gala, eta ez dut sekulaz. Oraingoan kauz irabazi dugu, tia. Eta dena zuri esker, bat zor dizut. Egia esan, enuen ustein lagun onak izatera iritsiko ginen. Nik ere asko disfrutatu dut plantoiaren mendekoarekin.